Alarde parekidei bakarrik ez ordea, alarde baztertzaile ere egin diezu harrera, bai Irunen eta bai Hondarribian. Are gehiago, aurten, herriko jaien aurretik, Hondarribiko udalak ebazpen bat eman zuen, eta haren arabera, desfile hasi aurretik Gernikako arbolan elkartu behar zuten konpainia guztiek. Baina alarde baztertzaileak ez zuen ebazpena bete, eta etzen ordurako joan Gernikako arbolara. Hain zuzen ere, emakumen parte hartzea sustatzen duen konpainia bakarrarekin ez elkartzeko. Emakumeekin ez nahasteko. Argi utzi dute ondorioz, ez daudela eskatzen zaiena betetzeko prest. Eta zuk alarde horri berorri egin diozu harrera. Eta harrera egitea babesa adieraztea da. Ondorioz, hau ikusirik, Mendoza Andrea legea bera urratu duzu. Emakundek eta arartekoak ez diete harrerarik egiten alarde baztertzaileei. Giza eskubideak urratzen dituztelako, eta ezin delako halakorik babestu. Hori guztia kontuan izanik, beraz, Mendoza Andrea galdera hauxe egingo dizut. Behin eta berriro esan duzu, konponbidearen alde pausoak emateko prest daudetela, eta horretarako konpromisoa hartua duzu. Baina zer egin konponbide horri ateak ireki zaizkion momentuan, eskatzen zaiona betetzeko prest ez dagoenarekin. Legitimatzen jarraituko duzu, ari harrera eginez, ala bengoagatik mahai gainean jarriko dira ezinbestean bete beharreko urrats batzuk. Eta hori lotuta, zer egiteko prest daude aurrera begira.